Euskadiko baxurako arrantzari balio ematen jarraitzen dugu. Baxurako arrantzaren eta gure arrantzaleen bizitzaren divulgazioaren bidez. Baxurako arraina eskainiz eta herritarrak baxurako arrantzara hurbilduz eta belaunaldien arteko erreleboa landuz. Aurten, Kofradia itsasetxea Donostiako portutik atera da baxurako arrantza ezagutzera emateko. Mutriku berdeleguna, Getaria antxuaguna, Pasaia Pasaiko Itsas Festivala eta Hegaluze eguna berreskuratu da Hondarribian. Sektoreak gure gizartean duen garrantzia ikusarazten laguntzen diguten jarduerekin jarraitzen dugu. Pasaiako lonjara bisita, igo zaitez baxurako itsasontzi batera eta deskubritu Donostiako portua, jatorri izandapeneko edariekin eta baxurako arrainarekin egindako uztartzeak, eskapekaia, kontserbatoierrak, saregileak. Gure helburu estrategikoetako bati erantzuteko, hau da, belaunaldi erreleboari, gaztenei gure sektorea hurbiltzen jarraitzen dugu izan arrantzale jardueraren bitartez. Aurten, 200 parte hartzaile inguru izango ditugu urte osoan zehar. Horrez gain, Kofradia itsasetxetik lanean ari gara hezkuntza eskaintza bat sortzeko. Divulgazioa lantzen dugu gure proiektuaren zeharkako lan ardatz gisa honako hauen bidez. Hedabideetan agertzea, ekitaldietara joatea, baxurako arrantzaren sektoreari balio ematea eta herritarrak gure portuetara hurbiltzea. Euskadiko baxurako arrainaren kontsumoa sustatzeko helburuaren barruan, gure baxurako arrainarekin egindako produktu berriak garatzea eta Euskadiko baxurako flotak harrapatutako espezie ez ezagunenak dastatu eta ezagutzera ematea dago. Horrela, Kofradia itsasetxeak produktu sorta berri bat merkaturatu du. Arrain zopa, arrain pudina eta hegaluze hamburguesak. Hau guztia ez litzateke posible izango, haie gabe, itsasoko jendea gabe, arrantzaleak, saregileak, kofradiak, lonjak. Beste urte batez, mila esker, horregoteagatik eta zuen lan eta ahalegin guztiari balio ematen laguntzagatik.